Arratsaldeon, ikasturte politikoa berria hastearekin batera, pasaden ikasturteko balorazioa egiteko momentu egokia dela uste dugu. Mozioen arloan, aurkeztutakoak atzera bota dizkigute, arrazoiak argi jaken gabe. Bai amiantoaren eremu publikoetatik kentzeko eskatu genuenean, bai bizikleten ikuspuntutik trafikoen seinaleak birpasatu eta araudi propioa egiteko eskatu genuenean. Bietan, kontrako bozka jaso genuen gobernu taldetik, eta ziren aurrera atera. Sí que podemos destacar la aprobación del reglamento de la policía local, tal y como solicitamos en otra moción la pasada legislatura, que tampoco salió adelante con el voto en contra del PNV, y en la que finalmente el tiempo nos ha dado la razón. Pero quizá lo más relevante del curso pasado fue que conseguimos reorientar los presupuestos con medidas en aspectos claves. Horrela, adibidez, batzar administratiboei zuzentzen zaien diru kopurua 11% igotzea lortu genuen, hau da, 20.000 euro gehiago. Gainera, trantsizioko sozialean aurrera pausoak emateko ezinbestekotzat jotzen ditugu bi plan idaztea lortu genuen. Amurriok zenbat energia kontsumitzen duen jakiteko, hain zuzen ere. Etxebizitzaren arazoari aurre egiteko, etxebizitza hutsen plana osatzea lortu dugu, beste hainbat politika hartzeko gidalerroa izango dena. Y en el tema de las bonificaciones del IBI, conseguimos una actualización de los límites que dan derecho a deducción, de tal manera que un mayor número de familias puedan acogerse a ellas. Askoz gauza gehiago daude, bideo batean kabitzen ez direnak, eta askoz gehiago ere etorriko direnak. Mila esker eta hurrengora arte.